Nik bozkatuko dute EH Bildu, batez ere proiektuak daukan argitasunagatik. Nik uste dut argi eta garbi Euskal Herriak behar duela proiektu soberanista bat, eta argi eta garbi esatea guk erabaki behar dugula, gu garela gure herriaren jabe, ez beste inor, eta ez marko konpartiturik ez beste zer. Hori erabakitzeko dago, inork ez gaitu galdetu nola nahi dugun bizi, ez markotan. Niretzat arrazoi bat hauteskunde hauetan adibidez EH Bildu bozkatzeko da hezkuntza arloan dauden planteamendutan adibidez hurbilen gelditzen zaizkidanak argi eta garbi bereak direla, ez? Adibidez, ereduen inguruan EH Bilduk ikasle euskaldun eleaniztunak hezitzea proposatzen du, eta hori nire ustez da alternatiba bakarra benetan Euskal Herri euskaldun bat eraikitzeko, non ikasleak hezkuntza eleaniztun bat, izan daiteke ingelesa, gaztelera edo behar diren hizkuntza guztiak ikasten direnak, baina oinarri euskaldun bat izan da. Eta proiektu soberanista esaten dugunean, ez da inor kanpoan utzi nahi dutelako, baizik eta denon artean, Euskal Herritar guztion artean erabakiko dugun zerbait delako, ez? Nik ikusten duen beste arrazoietariko bat EH Bilduri bozka emoteko da ingurumen arloan dituzten planteamenduak. Nire uste ez dira oraintxe bertan planteamendu edo diagnosi zuzenen egiten dutenak direlako bakarrak, auzitan jartzen dutenak gaur egun dugun garapen eredua. Nola adibidez, izan dezakegun garraiobide eredua HTren auzian adibidez jarrera irmoena daukatenak dira, euren egitasmo hauen aurka agertuz, baina alternatiba berri batzuk proposatuz. Izan ere, gure lurraren gaur egun inoiz baino gehiago ikusten da gure lurraldearen suntsipenan izan duen eragina eta suposatzen duen gastu ekonomiko izugarria. Bestalde bat egiten dut euren politikarekin hondakinen arloan, adibidez. Europa delako lehengaien inportatzaile netoa eta hondakin horiekin birziklapena eta beste berrerabiltzen mota batzuk bultzatu behar ditugulako. Eta nola ez, beste gauza batzuk ditugu, beste auzi batzuk bezala, adibidez Uribekostan dela lurralderen okupazioa. Obra faraonikoak eta hauek ez daitezke onartu eta lurra ondasun mugatu bat dela bezala ulertu behar dugu eta hori baloratu behar dugu. Nik uste dut oso garrantzitsua dela gauzak argi esatea, eta ez esatea estatus berri bat, eta definitu gabe, edo marko konpartitu bat, non inork ez duen erabaki edo ez duen hautatu zer eta norekin konpartitu, ez? Orduan, subirautza herri honena denez eta erabakitzeko eskubidea eta beharra dugunez, bada garaia proiektu bat mahai gainean jartzeko, eta denon artean lotzeko, saretzeko eta Euskal Herri berri eta justuago bat egiteko. Eta horren bidean, nik uste dut aukerarik argiena EH Bildu dauka.